Marrazoek, itxasaldiek, olagarroek eta beste itxas animalia guztiek ere, azke eta erasotuak izan gabe bizi nahi dute, guk bezala. Injustua da, gizakiok urezko kaioletan animaliak sartu eta bizitza guztia aktibotasunean egotera behartu. Ez dira gure jostaiuak, ez dira erakusketa abietu, eta ez dira gauzak, norbanakoak dira. Hilero, zentaka bizitarik, Donostiako urezko kaiola handi hau bizitatzen dute. Entretenimendu bila, haien interes berekoiak, beste espezietako animali hauen gainetik lehentzi. Hau da, Donostiak jarraitzen duen hiri eredua. Turistak erakartzeko, beste espezietako animaliak zapaltzea. Lotxagarria da Donostian horrelako negozio zapaltzaile bat izatea, eta honekin bukatzera goaz. Itxaso osoa bizileku duen norbaitek ez lukeelako hemen bizi behar. Espezismoa eta sistema inpostu honek sortzen dituen zapalkuntza guztien aurka egin eta sustitzeko. Bizitza da handiena!